Ala, ze itxura, hasiko gara. Itxaron, Mikel faltada. Non sartu da? Kaixo denoi. Barkatu atzerapena. Haupa, Mikel. Kaixo. Non sartu zara? Afariari ukitu euskalduna emateko, zagardo apur bat erosi dut. Atzerapena barkatuta. Mikel, hau Alessandra da, gure lagun italiarra. Kaixo, Alessandra. Aupa, Mikel, posten naiz ezagutzeaz. Primeran hitz egiten duzu euskaraz, zorionak. Mila esker. Tira, Mikel, eseri eta falduko dugu. Hau da gozea. Itxaron, jaten hasi aurretik, Alessandrak gaurko menu italiarra zein den esango digu euskaraz. Lehenengo, tomate eta mozzarella ensalada. Bigarren, pizza. Hirugarren, lasagna. Bon apetito, honegin. Primeran, Alessandra. Tira, orain bai, hasiko gara. Azken gauzatxo bat, Ez da posible. Itxaron pixka bat, neska. Alessandrak bideo bat grabatu nahi du familiari bidaltzeko. Kaixo familia, nire Euskal Herriko lagunak. Orain bai, honegin. Honegin bai.